Baina, nondik hasiko gara? Lehenik ikusi zer hobetu behar dugun. Ze subentzio dauden ikusi behar da. Zer finantzaketa behar dugun. Inbertitu efizientzian errazagoa da orain. Egin zure hobekuntza plana, ezagutu behar duzun finantzaketa eta eskura dituzun laguntza eta kenkariak. Sartu birkaitze eraginkorra.laboralkutxa.eu simulatzailean. Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur otsailak 2 ostirala bi elkarrizketa izango ditugu. Alde batetik Eneko Villegas izango dugu Nafarroako torturatuen saretik datorrena. Eta hau sare honek Egiari Zor Fundazioarekin batera atzo atera zuten prentsa oharraren inguruan hitz egitera datoz. Eta beste alde batetik Berta Gaztelumendi eta Rosa Zufia izango ditugu Arnas betean izeneko filmaren gidoilariak eta zuzendariak direnak. Film hau Kondestable Jauregian otsailaren 7an ikusteko aukera izango dugu. Baina hauekin hasi baino lehen goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Egun batean, 1922an, James Joyceren Ulises eleberria argitaratu zuten. Urte batzuk geroago, 1954an, hidrogeno bombaren lehen estanda izan zen. Egun berean, baina 2005 urtean, Gipuzkoan Hernion aurkitu zuten likido egoeran munduko lehen ilargi eznezko erreka. Eta bukatzeko, 2014an, 2014ko otsailaren 2ko enbata gertatu zen. Azken 30 urtetako itsas enbata handienaren ondorioz, Euskal Kostalde osoko udalerri eta portuek kalte ugari eta larriak jasan zituzten. Oso bereziki Donostia, Bermeo, Zarautz eta Hendaia udalerriek. Gaurko lerroburuak ikus ditzagun orain. Nafarroko torturen biktimek 312 salaketa aurkeztu nahi dituzte batzordean. Iruñako etxe bizitza eskuragarriko udal planak halako 1.200 eta 1.600 etxe bizitza artean sustatzea aurreikusten du datozen 8 urteetan. Otsailaren 8an hasi eta martxoaren 1ean amaituko da bersoaroaren 33. edizioa. Nafarroko auzitegiak epaitegia berriro ere arrazoiak kendu dio Upeneri eta Labaren terraza babestu du. Datorren astelenetik maskara ez da derrigorrezko izanen Nafarroko osasun zentroetan. San Nikolas plazan izango da larunbat honetan San Blas eguneko azoka txikia goxoki postuekin. Larunbatean otsailak 3an 5 9 gazten etxean estilo ezberdinetako hiriko dantzen masterclass eskainiko da profesionalen eskutik. Nafarroko gobernua 107 hektarean landatzen ari da igantzi eratzun etxalarre esaka Bidasoa Berroaran, Kokoriko, Junta eta Goizuetako herrilurretan, 680.000 euroko aurrekontuarekin. Palestinaren aldeko hainbat ekitaldi antolatu dira otsailan baztanen gaur, otsailak 2 arizkunenean arratsaldeko 7 erresistentziaren ardatza hitzaldia eskainiko da. Aste honetarako agenda ikusiko dugu. Ostiralean, alde batetik, Ziafest 2. jaialdia egongo da Txantreako Akelarren. Ziafest jaialdiaren 2. edizioa antolatu dute ostiralean. Arratsaldeko 6etan hasiko dira kontzertuak Txantreako Akelarren. Piedra Koraia, Bakum eta Arima Sutan taldeek joko dute. Beste alde batetik, ongi etorria Iruñera Laba gunean, Iruñean. Etorkinak eta errefuxiatuak euskarara hurbiltzeko topaketa ziklo antolatu dute elkarlanean Lantxotegik eta Kabia proiektuak.
Hilero saio bat egingo dute euskara denen eskura egon dadin. Aurkezpen saioa Laban arratsaldeko 7etan izango da. Larunbatean, alde batetik, Altxa Lili kabareta egongo da Laba gunean, Iruñan. Altxa Lili kolektiboa atarratzeko bekaturroz egunarentzat sortu zen. Baserri gunean sortu edo bizi diren queer pertsonek osatzen dute eta barnekaldean LGTBI+ erreferentzia eskasi bati ohardokitzeko xedez sortu zuten kabaret formako ikuskizuna. Euskalduna, feminista, queer-a izatea eta lodifobiaren aurkako mezuak dira besteak beste oinarri ikuskizunean. Bestetik, Olatz Zugastiren kontzertua egongo da Gaiarre antzokian, Iruñan. Hernaniar abeslari eta arpalariak bere azken lana aurkeztuko du Gaiarre antzokian. Hitznio bat erran eta banua berala izenburupean. Bakarkako 7. disko honek estilo eta inspirazio ezberdineko doinuek, erritmoek eta soinuek marraztutako bide pertsonal baten igarotzea jarraitzen du. Gure gizartearen itzal, ilusio edo gezurretatik harago begiratzen saiatzen da Zugasti. Disko honek 2023ko folk musikako Europako 30 disko onenen artean kokatzea lortu du. Emanaldia arratsaldeko 8etan hasiko da. Igandean, alde batetik, haurrentzako zinema egongo da Zizur Nagusiko kulturetxean, Oink Oink izeneko pelikularekin. Beste alde batetik, Agate deuna bezperan kalejira egongo da Zaldiko Maldikon. Kopla zaharrak eta berriak kantatuko dituzte Agate deunaren bezperan. Irati Majuelo eta Alazne Utxalo bertsolariek parte hartuko dute, eta ondoren, arratsaldeko 7:10 gutxitan, karrika dantza abiatuko da Zaldiko Maldikotik. Beste alde batetik, Atarrabiako kulturetxean Tutun Platz bakarrizketa egongo da. Jon Plazaola bere sorlekura bere sehaskara itzuli da Tutun Platz humorezko ikuskizun berriarekin. Sarrerak 5 euroan interneten, karrika luzeko bazkideentzat eta 6 euroan lehiatilan. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, Iruñeko etxebizitza planak 8 urteetan 1.600 etxebizitza babestu sustatu nahi ditu. 400 baino gehiago alokairu sozialekoak eta gazteentzat izango dira. Gazteen emantzipazioko ostatua sortuko da, 80 gehiagorekin. Eta etxebizitza hutsetatik irtetea sustatuko da. Argazki nagusian, nekazariek suak piztu zituzten Europako erakundeen aurrean, protesta handiko egun batean. Titularrean, nekazarien protestak kolapsatu egin dute Bruselas. 1000 traktoreek protesta egin dute Europar Batasunaren aurka, bere etorkizuna arriskuan jartzeagatik. Europar Batasunetik kanpoko gainerako herrialdeekin ezin dutelako lehiatu. Eskuineko berrietan, alde batetik, desgaitasuna baloratzeko epea 11 hilabetera arte luzatzen da. Kataluniako independentismoagatik inputatutakoak terroristak ez direla esan du Sánchezek. Ezkerreko berrietan, alde batetik, Tximi Betisera doa eta Darko Leganesera. Argentinarraren eskualdaketak 6 milioi emango dizkio osasunari. Bestetik, Eskubaloitik jaiotako Maitasuna, Muruzabalen. Kosta betionak taldekoa dena eta Fatxinelo munduko txapeldun izan ziren Brasilekin. Hori koloretako albisteetan, alde batetik, mielo matratatzen hasi nintzenean, biziraupena 2 urtekoa zen, eta orain 10 urtekoa da, esaten du Jesus San Miguelek, kuneko hematologoa dena. Bestetik, proiektu berritzailea eta disiplina anitzekoa San Fermin ikastolan. Bukatzeko, Olatz Zugastiren hitzetan, euskaldunok bereziki korrontearen kontra joan beharko genuke. Diario de Navarraren titular nagusian, Frantziako nekazarien blokeoak Europa osora zabaltzearen mehatxua egiten du. Planas ministroa Espainiako nekazariekin bildu da protestak saiesteko. Argazki nagusian, Tximik gaueko 11etan alde egiten sadarretik, merkatua itxi aurretik Inigo Domeño enplegatuarekin eta Carlos Bilizitz agentearekin batera. Titularrean, Tximi Abilaren agurra. Osasunak Tximiren irteera itxi zuen 5 milioi baino gehiagoko eragiketa batean.
Eskuineko berrietan, batetik, Txibite presidenteak 80.985 euro kobratzen ditu, eta kontseilariek 75.329 euro. Bi zuzendari nagusik presidenteak baino gehiago kobratzen dute. Bestetik, Barbero koronelak Nafarroako Guardia Zibilaren agintea hartu du. Azkenik, amaiera zoriontsua Panamako kardinal nafarraren desagerpenean. Goiko berrietan, alde batetik, kontuz nanaren argazkiak bidaltzearekin. Beste alde batetik, Aralar, 78 urte dira 0 azpitik 250 graduko erreskate batetik. Bukatzeko, Nafarroara iritsi den zimitz hiltzailea. Gara egunkariaren titular nagusian, etxeko langileek lan abusua eta pasibotasuna salatu dute. 2023ko datuak dituen txosten batek legez kanpoko baldintzak islatzen ditu lanaldiaren eta atsedenaldiaren arloan. Ordainsari bidegabeak eta laneko segurtasun eta osasun falta. Erakundeen pasibotasunarekin batera. Argazki nagusian, hainbat pertsona Baionako mobilizazio batean. Titularrean, mobilizazioa Baionan maizterren kanporatzearen aurka. Goiko berrian, estatuko indarkeriari buruzko batzordean urrats bat ikusi dute biktimek. Nafarroako estatuko indarkeriaren biktimek sareak erreparaziorako urrats garrantzitsutzat jo zuen atzo asteazkenean aurkeztu zen errekonozimendu batzordearen lehen memoria. Egia osoa ezagutzeko eskubidea dugu, estatuaren indarkeriaren ondorioz eragindako biktimei eta oro har Nafarroako gizarte osoari luzaroegi ukatu zaigun egia, adierazi zuten. Erdiko berrietan, alde batetik, futbol herrikoia eta euskaraz lurreratu eginda Tuteran. Bestetik, Labe Garaiak, desindustrializazioaren aurkako borroka hura Nerea Gotiren hitzetan artefaktua atalean. Beheko berrian, Jon Maia eta Aitor Beltranen hitzetan, barruraino iristen den lan bat da. Asteburuan estreinatuko da Kukai dantzak eta Jesus Rubio Gamok sortutako lana, Txalaparta izenekoa. Aitor Beltran aritu da txalaparta aholkulari lanetan. Beltranek berak eta proiektuaren zuzendari Jon Maiak ematen dizkigute gorputza eta erraiak mugiaraztera datorren lan honi buruzko xehetasunak. Berriaren argazki nagusian, Europako Batasuneko estatu eta gobernaburuen bileraren kari protesta Belgikako hiriburura eraman zuten atzo laborariek. Titularrean, barealdia laborarien protestan. Frantziako lehen ministroak agindutako neurriei errepide mozketak amaitzeko eskatuz erantzun die bi sindikatu nagusiek. Ezkerreko argazkian, neska mekanikari bat auto bat konpontzen. Titularrean, mekanikari gazteak faltan. Eskuineko argazkian, Pedro Miguel Etxenike. Honen hitzetan, ezagutzaren lorpenik handiena ezjakintasuna areagotzea da. Hauen erdiko berrietan, alde batetik, Ukrainari 50.000 milioi euro ematea onartu dute Europar Batasuneko estatukideek, aho batez. Bestetik, soldata igotzeko eta irakasle gehiago jartzeko eskatu dute hezkuntzako sindikatuek. Euskal Herria irratiaren titular nagusian, torturak jasan dituzten 312 kasu daude aitortza eta erreparazio batzordeari bidaltzeko prest. Egiari Zor Fundazioak eta Nafarroako torturatuen sareak 312 pertsonaren tortura kasuak ditu prest gobernuaren aitortza eta erreparazio batzordera igortzeko. Egiten ari den lana batzordea garrantzitsua da. Orain arte ezkutuan eta ukatuan izan den errealitate bati egia ematen dio. Esan du Jorge Txokarrok, bi talde horien izenean. Oraindik tortura eta abusu kasu asko daude ezagutu gabe eta lan horretan segitzeko asmoa dutela adierazi du Txokarrok. Eskuineko berrietan, alde batetik, haur eta lehen hezkuntzako aurrematrikulazio kanpaina martxoaren 18tik 22 izanen da. Beste alde batetik, agerraldiaren eskutik mahaiburu bat, korrika eguna eta futbol partidua aste honetan Tuteran. Agerraldia ekimenak bi saio antolatu ditu aste honetarako Tuteran. Mahainguru bat ostegunean eta korrika eguna eta futbol partidua larun batean.
Kaixo eta ongi etorriak gaurko lehenengo elkarrizketara, oraingoan Eneko Villegasekin gaude, Nafarroako torturatuen saretik datorrena. Kaixo, zer moduz Eneko? Kaixo, Salva telebisteko lagunak zer moduz zabiltzate, ongi? Oso ongi hemen. Hasi baino lehen mamiarekin, hitz egingo dugu pixka bat zuen sareari buruz. Eta, konta eguzu pixkat, noiz sortu zen sare hau? Urte desente dara matzagu lanean, egia esatearren, hasiera batean oso momentu puntualetan sortu zen sare honen jarduna, okerez banago 2016 urtearen inguruan, eta, momentu puntualetan egiten genituen ekimen ikusgarriak edo, ez? Pixkat azaltzen genuen, torturaren gaiak errekonozimendua behar zuela Nafarroan, eta, otsailaren 13 probesten genuen hortarako, edota, egun zehatzak, ez? Hortikan aitzinerat, bai mugarri bat izan zela, Mikel Zabalzaren dokumentalaren arira irtendako audioak. Hortan ikusi genuen, torturaren gaia bazela aukera mahai gainean jartzeko, eta ikusten genuen ere, dinamika horretan, gu torturatuok behar genula, gure ahotsa hor nonbait helarazi, eta horrela egin genion aurrera kontuarekin, eta gaur egun arte, hortxe jarraitzen dugula lanean, eta urte luzez jarraitzeko prest. Eta nola jarri zineten zuen artean harremanetan? Egia da, holako momentuak eta bizitzen dugunak, empatia puntu bat sortzen dela gure artean, ez? Eta ezaguna gara, asko, bizi izan dugulakoz antzeko gauzak, eta azkenean, batu egin ginen zenbait lagun, behar genula, torturaren gaia ikusten genula, jarri behar genula mahai gainean, ez? Eztabaida politikoan jarri behar genula gure errealitatea. Eta, hasi ginen alde hortatikan, gero, hortxe ibili ginenok, hasi ginen beste batzuekin ere solasean, eta azkenean, sortzen ibili ginen sare hori, eta, hola hasi ginen, oso modu naturalean. Egia da ez dela egitura fijo bat, horregatik sare bat antolatu dugu, ez gara elkarte huts bat, baizik eta sarea, eta, sare horrek nodo edo gehiago lortzen dituenean, pertsona gehiago lortzen dituenean, sarea handitzen doa eta hori da gure lan egiteko modua. Eta sare honetan torturatuak bakarrik zaudete edo beste jende batzuk laguntzen dute, nola moldatzen zarete? Momentuz torturatuok osatzen dugu, edo torturatuen senideok ere, zoritxarrez, aipatu beharra da, torturaren aferak ere hildakoak izan dituela bere gain, beraz, senide batzuk ere sare honen parte dira, eta hala ikusi ahal izan dugu gure agerraldi zenbaitetan, esaterako Mikel Zabalzaren familiarrak, baita ere Naparraren anaia den Eneko Etxeberria izan ohi dugu, askotan olako errealitateak ere agerrarazi nahi izan ditugu, beste errealitate hori ere badelakoz. Baina hori finean, nahi genuna da gure aldarria eta gure ahotsa gugatik ateratzea, ez beste inorengatik, baizik eta gu izatea horren aitzindariak, gure ahotsaren aitzindariak izatea, eta horrela jarraitzea nahi dugu. Eta atzo, okerez banago, prentsa oharra atera zen, ezta? Eta bertan... Barkatu? Bai, barkatu, ez, jarriko. Eta bertan zer eskatzen zenuten edo zer aldarrikatzen zenuten? Atzokoan egin genuna izan zen, pasaden asteazkenean, ikusi ahal izan zenuten bezala, Nafarroako Parlamentuak batzorde bat izan zuen, kasu honetan giza eskubideen ingurukoa eta memoriaren ingurukoa, eta bertan Martin Zabalza, oroimena eta bizikidetzako zuzendari nagusiak hainbat datu eman zituen aditzera. Datu horien artean, kasu honetan indarkeria poliziala
edota torturak pairatu duten pertsonen zenbat kasu dauden jada egiaztatze batzordean landuta, eman zituen aitzera eta pixkat hor ere plazaratu zituen datu horien balorazioak. 41 kasu jada eraman dituzte aurrera bertan, 41 kasu horietatik 10 kasu dira eraildako biktimak, 19 dira zauritutakoak, bai fisiko eta bai psikologikoki, eta horietako 13 torturatuak direnak. Egia da, batzordea sortu zenetik hilabete eskas batzuk pasa izan dira, oraindikan datuak baxuak diren arren, jakin badakigu bigarren urte honetan, 2024 honetan, gu adibidez sareak ja prest ditugu zehazki 312 kasu gehiago aurkezteko batzordearen baitan. Eta hortikan egiten genuen horren inguruko balorazioa Egiari Zor Fundazioarekin batera, ze beraiekin batera sortu genuen egiaren garaia da, memoria inklusiboa Nafarroarentzat, ze ikusten dugu behar dugula ere gure kasuak ere agerraraztea eta estatuko biktimak ere bertan azaltzea, ze momentu honetan ofizialki esan behar dago ez dugula onarpenik, pixkat ezkutatutako errealitate bat garela eta hori izan zen pixkat balorazio bat egin genuen agerraldi horren ingurukoa. Eta nola izaten ari da Egiari Zor Fundazioarekiko lankidetza? Egia esan lankidetza estua dugu, de hecho, beraiekin konpartitzen dugu egoitza, horra Amaia kalean Iruñean, eta, hasiera batetik hasi ginen beraiekin kontaktuan, ze, beraiek ere, estatu bortizkeria jasandako zenbait lagunen ahotsa ere badira, eta, ikusten genuen zenbait kasutan, hor sinergiak sortu litezkela, eta alde batetik, beraiek ere begionez ikusi gintuzten, gure ahotsa ere eukitzea onartu egin ziguten, eta zinez, hortxe, indarkeria pairatu dugunok, dugunon artean, erraz ulertzen dugu elkarrez, eta hala izaten ari da beraiekin. Eta biktima moduan, ze zailtasun izan dezakezue salaketa jartzeko orduan? Egia da guk behintzat izan ditugun arazoak historikoki izan da gure kausa guztiak, guk egindako salaketa guztiak judizialki, adibidez, artxibatuak izan dira gehienak gutxi batzuk, kasu honetan, okerez banago 7 bat, heldu dira Estrasburgoko auzitegira, bertan, onartu egin dela, ez direla, tortura kasu horiek behar bezala ikertu. Eta, gehiago ere, aipatu beharko genituzke, zer esanik ez, hilako pertsonen inguruan, oraindikan ere, sailo ofizialean edo irakurketa ofizialean gertatutakoaz zenolako gezurrak diren, ez? Mikel Zabalzaren auzia goratzen dugu, goratu aldugu, Naparraren auzia, beste askoren auzia ere, eta azkenean, momentuz aipatzen dugu beti, tortura eta estatu indarkeria sistematiko izan bada, izan delakoz, sistema oso batek ahalbidetu du, kasu honetan egitearena, egotearena, horako indarkeria mota bat eta babestea, ze horatu ezagun, babesi gabe ezingo luketela funtzionario, polizia edo talde parapolizialek eginiko indarkeria hori hainbeste urtetan gertatu, ez? Eta hori da ere, azaldu nahi duguna gure jardunarekin, nahiz eta ez dugun bilatzen inondik ere inolako rebantxarik. Gu nahi duguna da gure egia plazaratu eta behardunak erreparazioa jaso dezan. Eta sortu zenetik gaur egun arte zenolako bilakaera izan du erantzukizun horrek? Egia da, sortu zenetik lehen aipatu duana, ez? Hasiera batean, momentu puntualetan
egiten genituela kontuak gaur garen horri arte, egia da nahiko garapen potentea izan duela. Urte gutxien buruan aipatu beharra da, pausuak eman direla adibidez torturaren inguruko ikerketan, jada 1083 kasu izan direla Nafarroan egiaztatu genezake, hor Kriminologia Institutuarekin egiten ari den lanarekin batera, gu bertan gaude kolaboratzen, eta ez hori bakarrik, ez bakarrik egiaren magnitudea ezagutzeko bakarrik, baizik eta, indarkeria hau pairatu dugun hori ere, baliabideak edo erremintak eman zaizkigu, min hori baretu dezagun, ze olako egitatek edo olako kontuek urteetan zehar eragiten dizkigute minak, ez? Horre zauriak iztear dira eta izterako horretan guk ere erremintak eman ditugu, hitz egin dugu, badugu lantalde bat, psikologoen lantalde bat horretan laguntzeko, eta egia da, olako sare bat lortzeak eman digula sekulako indarra horrelako erremintak ere garatzeko. Baita ere, egitate hauek azaltzeko hainbat jardunaldi burutu ditugu, pixkate argitara, hor mundu osotik etorritako ikerlariak edota lagunak izan ditugu, eta alde horretatik ere, ikusgarritasuna eman zaigu, eta egia da, toki askotatik heldu zaigula, gure funtzionatzeko forma ez dela bat ere ohikoa ikustea, ez? Gu biktimak batu eta gure ahotsa aldarrikatzea ez dela momentuz munduan gertatu izan, orduan, alde horretatik ere, pozik, ez, egin dugun lan guztiagatik. Daude biktimak egoera hau berriro egunean edo berriro pentsatzerakoan psikologikoki eragin garrantzitsua jasotzen dutenak. Bai, egia da, torturen afera ez dela soilik kolpeen eta olako kontuen zera, ez? Tortura eragin dutenak asko ikasi dute, egia esatearren. Lehendabiziko torturak oso fisikoak ziren, azken hamarkadetakoak aldiz psikologikoak erabat. Eta zer nahi zuten bultzatu? Disidentzia politikoa edo bat ez etorren jende hori eskarmentu eman eta eskarmentu hori bergogoratu zezan, ez? Eta horretan, teknikak oso ugariak dira, eta bada pertsona franko ez dituenak, ez? Oraindikan zauri horiek itxi, eta beti badira detailetxo batzuekin gogorarazpen horiek pizten dituztenak, ez? Eta beti ibiltzen da sufrikario horrekin, eta torturatuak izan garenok, jakin badakigu bizitzan zehar horrekin bizi beharko garela, ez? Ez duzu sekula hazten, ezin duzu olakorik haztu, eta aldi berean, saiatu behar zarena da, erremintak bilatu edo erremintak lortu, kasu honetan, eragin hori ahalik eta txikiena izan dadin, ez? Hori da pixkat gertatzen zaiguna, beti ere, olako kontutan ibiltzen garenean, elkarrizetak ematean, edota batzordean batzen garenean, ez? O Nafarro Gobernuko batzordera guazenean, edo Kriminologia Institutuko zeratan parte hartzen dugunean, berriz ere bergogoratzea pasa genuena, sufriarazten gaitu, mugitzen gaitu, eta hori ere zaindu beharrekoa dugu, eta hortan ere lanean gabiltza. Ze gogorra, ez? Bai, oso gogorra izaten da, baina, egia da, sareak horretarako, sekulako indarra ematen dizu, ez? Pentsatzen duzulako ez daudela bakarrik, eta, batzutan bati tokatzen zaio, beste batzutan besteari baxuago egotea, baina askotan, parekatzen garen ez eta elkar zaintzen dugunez, egia da,
ba, asko irabazi dugula horretan, eta bueno, ba, hori da, ez, empatia lantzen ari garela, eta bueno, pixkat ere, zainketa horretan jarri dugula fokoa, eta nik uste asmatu egin dugula alde horretatik. Eta badago, biktimarik honen ondorioz salatu nahi ez duenak? Bai, ze hori bakizue, indarkeria ororekin gertatzen den bezala, bada jendea ezin duena berriz ere bergogoratu, eta salaketa hau egiteko bergogoratu behar duzu. Horrek dakarrenarekin, kulpabilitate sentsazioarekin, pixkat lotxarekin, ze batzutan ere lotxa izaten da askotan aipatzen den kontu bat. Eta egia da, olako indarkeriak sufritzen dugunok, batzutan oztopo asko ere izan ditugunez historian zehar, azkenean balorean o balantzan jartzen duzu, aber zer eragiten dizun eta zer lortu dezakezun. Hortan, batzuk atzera bota izan dira, oso normala dena ere, ez zu sufritutakoa ez duzulako nahi berriz ere bergogoratu, baina guk beti esaten dugu, aldarrikatzen dugu, salaketa beren beharra dagoela, eta jendeari bai gure sarean eta baita Kriminologia Institutuko ikerketan eta baita nola ez Nafarroko gobernuak hasitako legean parte hartzea, ze horrela argitaratu dezakegu, argitara eman dezakegu hemen herri honetan zein izan zen urte horietako errealitatea, ez? Ez zela bakarrik alde bateko indarkeria egon, baizik eta oso alde askotakoa izan zela indarkeria hori eta gure realitatea agertu nahi dugula, ez? Lotxa aipatu duzu, lotxa zergatik sentitzen duzue? Lotxa azkenean, hortan ere, igual esan genezake Euskal Herriak duen kanta ezagun batek dio, Itziarren semeak dio, hori dela mutila, eta azkenean batzuk ez dute lortu Itziarren semea izatea, eta horrek ere, pixkat, ekartzen du beste ondorio batzuk, igual jende bat ere atxilotua izan dela, hori aguantatu ez izanaren lotxa esan genezake izan zela, eta baita ere, depende zen tortura motak jasan diren, ze goratu behar dugu ere askotarikoa diela, eta fisikoen artean ere batzuei sexualki jazartuak izan direla, beste motatako laidoak eta irainak jaso izan dituztela, eta horrek ere, pixkat lotxa eragiten du jendearengan hori onartzea, eta nik esan hori da, pixkat biktima ororen egoeraren islada dela, ez? Eta, atzokoari bueltatzen, nola erantzuten ari da Nafarroako gobernuak? Atzokoan egondako agerraldian gu hori esaten genuen, oso positibotzat hartzen dugula, ikerketa hau eramaten ari den momentua eta udaberrian emanen direlako lehendabiziko onarpenak, ikusiko da berze garapena duen, eta positiboki ikusten dugu, pixkanaka poliki bada ere, guk neko genuke igual azkarrago ibili, baina egia da, Nafar gobernuan errealitate eta ideologia eta ikuspegi desberdinetako parlamentariak ditugula, eta alde hortatikan, lehen pausu garrantzitsua dela, hori onartzea, 51 kasu hauek onarpenaren bidean egotea, eta ikusiko da zenolako garapena duen, baina oso positiboki hartzen dugu horre ematen ari den, hori ibilbidea, nahiz eta gogoratu dezagun, Auzitegi Konstituzionalak nahiko murriztu zuen lege honen eragina, baina alden guztiz ere gu prest gaude lan horretan jarraitzeko. Eta zuretzako, biktima moduan, zer suposatuko luke salaketa hori onartzeak edo
erantzun positibo bat izateak. Bueno, nire Suposatzen kasuan dut. egia da, ja badudala Istanbuleko protokola egina, ja da ofizialki ez, ja aditu batek esan du nire kasuan egia dela nik bizitakoa. Orduan, alde horretatik, onarpena, nahiz eta ofizialkin gobernu batek ez egin, onarpen hori badut. Baina egia da, Nafar gobernu batek onartzen baldin bazaitu, ez horre esaten baldin badu zuk pasa duzuna benetazkoa dela eta indarkeria sufritu duzela, beste maila batean kokatzen zaitu, ez? Maila horretan da, erreparazioaren bidean baduzula ja jendea behintzat aitortu zaizula gertatu zaizuna, eta horri askok ez dugu oraindik, ez? Nik aipatu bezala, Istanbuleko protokolan aitortza tekniko hori badudan, baina beste askok hori bera ez dute, ez? Hori izango zen, ez? Ni esanen nuke, badela pausu bat, egia da, batzuentzat motz geratuko dela, batzuk ikusiko dutelakoz, ez duela eraginik, baina nik uste aitortza horrek ematen duena, torturatuei ematen diguna torturatuei da, pixkat lasaitasun puntu bat esanez, onartua dela, aitortu izan dela, guk sufritutakoa, ez? Izan daiteke modu bat, etapa hori izteko edo esateko, onaino, jazta, ez ahaztu, ezin delako ahaztu, baina jazta, onaino ez. Hori da, bai, pixkat zauria izten laguntzeko aurrera pausu bat izan litzateke, eta horrekin ere, beste mekanismo bat batzuk jarri litezke martxan, erreparazioaren bidean, ez? Aitortza hori behin eukita, Nafar gobernuko legeak da aitortzen du erreparazio horren bidea hasi litekela. Eta horrekin ez dugu esan nahi dirua nahi dugunik, ez da gutxiago ere, guk sufritutakoa ez du dirurik ere estaliko, ez du diru guztia ordainduta ere ez dugu horrekin estaliko. Baizik eta, baliabidea jarri litezkela min hori arindu ahal izateko, ez? Aipatu dugu, guk orain kasu honetan torturatuen saretik psikologo talde bat dugu, edota beste mediku mota batzuekin ere hitz egin genezake, zauriak ez dira psikologikoak bakarrik, batzuk ere oraindikan zauri fisikoak ere izan dituzte, alde horretatik nik uste baliabidea jarri litezkela Nafar gobernutik eta aitortza hori bide emango lioke beste erreminta guzti horiei bertan ezartzeko. Eta jendeak lagundu nahi izango balu, nola egin dezake? Momentuz, kasu honetan, gure deialdietan parte hartzea, ez? Guk bi data ditugu, otsailaren 13 eta baita ere ekainaren 26, kasu honetan otsailaren 13 Euskal Herrian beti izan da torturaren aurkako eguna, eta ekainaren 26 ere giza eskubideen eguna aitzakitzat hartuta, hortxe ibiltzen gara guk ere lanean, ez? Egiten ditugu mobilizazioaren bat edo agerraldiren bat, nik uste gure ondoan egotea litzatekela modurik hobena. Hori izan lehike, euren sustengoa emanez, mobilizazio desberdinetan, interesa baldin badute kontaktuan jar daitezen gurekin eta guk atsegin egon garela. Eta, hemendikan ere, indarkeria pairatu duen norbait baldin badago elkarrez dago ikusten, jakin dezala, hortxe ere gaudela, ez? Beraiekin egoteko, beraiei laguntza eskaintzeko eta gure ateak ireki dituztela. Eta nola uste duzu erantzungo duela Nafarroako gizarteak tortura aitortzen lortzen bada? Egia esan, nik uste sorpresa gutxi egonen direla, egia esatearren. Hori nik uste jendeak badakiela, eta horren inguruan asko idatzi da, asko hausnartu egin da,
Eta, guk egin ditugu mobilizazioan, mota guztietako jendea ere egon da, mobilizazioetan, diot. Eta alde hortatikan, nik uste, onartu egin den errealitate bat izan dela historian, bihurtu gara igual, orain bai pixkat erresilienteagoak garen einean, edo mintzat lortzen ari gara beste motatako pertsonei heltzea eta lortatikan nik uste jendeak badakiela zer gertatu zen urte horietan, nola funtzionatu zuen kontua eta gutxi batzuk izanen dira sorpresa hartuko luketenak aitortza hori gertatu ezean. Baina, egia da kostatuko dela aitortza orokor hori ematea eta ikusiko dugu, zer gertatzen den. Bukatzeko ez dakit zeo zer komentatu nahi duzun, zeo zer gehiago edo ez dakit zerbait utzi dugun? Ez, aipatu eta nahi nuen azpimarratu hori, hemen ikusten baldin bagaitu norbait hori, estatuaren indarkeria edo torturak edo indarkeria poliziala edo ultraeskuinaren edo erasoak jaso izan dituen norbait baldin badago, jar dadila gurekin harremanetan, baditugu bi e-mail, alde batetik infona@abilduagiarizor.eus edota Nafarroko torturatuen sarea abilduagmail.com, bertan bidali e-mail bat edota gure ofizinare bizitatu dezakezu, Amaia kalean, bize portalean, lehendabiziko Soleiruan izkian, hortxe hartatuko zaituztegula eta atsegin handiz hitz egin dugula eta lagunduko zaituztegula. Hori da besterik gabe gehitu nahiko nukena eta bide batez Salva Telebistako lagunei mila esker tartetxo hau eskintzagatik. Mila esker zuri gurekin hitz egitera etortzeagatik eta zuen bizipen gogorra partekatzeagatik baita ere. Plazer bat izan da beste behin ere eta badakizue, nonekin kontaktatu berriz ere guri tartetxo bat egin nahi baldin badiguzu. Besarkada bat eta animo guztiei. Ondo segi, agureniko. Izan, aio. Gaurko eta asteburuko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, ostirala, lanilontuta egongo da batez ere ipar partean, eta temperatura pixka bat gehiago jaitsiko da. Temperatura maksimoak orokorrean 10 eta 14 gradu artekoak izango dira. Zerua lainotuta egongo da eta noizbehinka zirimiria edo euri pixka bat egingo du, batez ere goiz partean eta kantauri isurialdean. Arratsaldeak aurrera egin ahala, hodeitza zeharetuz joango da. Nafarroa hegoaldean berriz, giroa argiagoa izango da. Iparraldeko haizea ibiliko da eta Ebro ibarrean ziertzoa bizi-bizi ibiliko da. Bihar, larunbata, ostartze zabalak egongo dira. Hodei hondarrekin eta behe-lainoarekin hasiko dugu eguna, batez ere kantauri isurialdean. Baina goizean zehar, hodeitza desegin eta eguerdi partean giro eguzkitxoa nagusituko da. Baliteke, kostaldean hodeigune batzuk agertzea. Haizea ahul ibiliko da, kostaldean ekialdekoa nagusituko da eta barnealdean aldakor ibiliko da. Temperatura maksimoak barnealdean igo egingo dira eta kostaldean ostiraleko maila berdintsuan geldituko dira. Temperatura minimoak berriz jaitsi egingo dira. Igandean, giro argia eta egonkorra egongo da. Kantauri isurialdean egunsentiko behe-lainoen ostean hodeiak eta urdinguneak tartekatuko dira. Eta baliteke kostaldean momentu batzuetan zerua lainotuago egotea. Hegoaldean, berriz, egunsentiko behe-lainoak desegin ostean eguzkitsu geldituko da. Temperatura maksimoak berdintsu geldituko dira. Minimoak, aldiz, jaitsi egingo dira eta Araba eta Nafarroako hainbat lekuetan izotza egingo du. Haizea ahul eta aldakor ibiliko da eta kostaldean eki ukitua izango du.
Kaixo eta ongi etorriak gaurko bigarren elkarrizketara, oraingoan Berta Gaztelumendi eta Rosa Zufiarekin gaude. Arnasa betean izeneko filmaren zuzendariak eta gidoilariak direnak. Kaixo neskak, zer moduz? Kaixo, Kaixo, oso ondo, zuekin hitz egiteko gogoz. Bueno, Arnasa betean izena dauka film honek, baina zergatik dauka izen hau? Bai, babira, Arnasa betean, bueno, esan nahi asko ditu, baina alde batetik da, pelikulan fikzio bat sortu dugu, eta fikzio horretan protagonistak 3 urpekari dira, apnean murgiltzen direnak, eta beraz Arnasa betean egiten dute, erderaz esaten den bezala, a pulmón edo buceo libre. Hori da kontua, hori da teknika eta hortik dator. Baina, apneistek bezala, emakume zinegileek ere Arnasa betean, a pulmón lan egin behar izan dute aurreratzeko. Eta hori irudikatu nahi izan dugu tituluan. Arnasa betean, beti ere ahalegin handia egin behar izan dute, eta laguntza gutxirekin. Hori bi ezaugarri horiek daude, bai apneisten lanean eta bai emakume zinegileen esperientzian. Eta non grabatu zenuten estena hori edo estena horiek? itxaspekoak esan nahi duzu, ezta? Bai, hori da. Bueno, hasiera batean Kantauri itsasoan egin nahi gendun, baina berehala konturatu ginen ezinezkoa izango zela hemengo urak ez direlako argiak eta gainera oso aldakorrak direla eta askotan ez dagola nahiz eta hegoaldi ona egon eta badirudien argitasuna dagoela, ez dago ez dakit, bizibilidade nahikorik. Eta gero, ez zegoen egonkortasuna 4-5 egunetan jarraian grabatu ahal izateko. Orduan, azkenean, ekonomikoki ere, ahalegin eta handia eginda gero, erabaki genuen Menorkara joatea. Eta Menorkan ere izugarrizko suertea izan genuen, oso berandu joan ginen, urriaren azken astean, eta jagualdia aldatze hartzegoen, baina guk izan genuen astebete zoragarria, egunetik egunera eguzkia eta izerik ez, eta itsaso bare, eta orduan hanen gentun grabaketa guztiak. Eta zer izan zen urpean grabatzearen gauzarik zaiena edo? Komunikazioa, Rosa? Bai, komunikazioa batez ere, bai. Zen, behaiek urperatzen ziren, eta oso zaila zen bereekin kontaktatzea, eta esatea zer egin behar zuten, eta orduan aparatu bat genuen, eta guk horren bidez kontaktatzen genuen urrazpian zegoen argazki zuzendariarekin, eta, bueno, pixka bate gure komentarioak iristen zitzaizkien horrela, eta beraiek transmititu apneistei, bai, zaila zen. Eta gero dena oso ondo antolatuta eraman behar zen, nolabait errespetatu behar dituzu, apneisten denborak, deskantsuak, etenaldiak, eta horiek guztiak. Baina bai, batez ere komunikazioa urraztian, ez zen bat ere erresa. Baina, lortu genuen eta ondo atera zela pentsatzen dugu. Zenbat egun egon zinetenan grabatzen? Astebete egon ginen Menorkan hori grabatzen, eta oso jardunaldi luzeak ziren, goizean goiz ateratzen ginen, eta arratsaldeko azken izpiekin boltatzen ginen berriz ere portura, eta oso polita izan zen, baina baita ere, ez dakit, tensio handia esango nuke, beti erne egon behar zinelako, Rosak esaten duen bezala, komunikazioa zaila zen, bestetikan ezin dituzu nahi aina errepikapen egin. Pentsatzu, hiru apneistak sartutatera egin behar zuten, baina horrek badauka muga bat, ez? Eta bakoitzaren gorputza zaindu behar da, eta arnasketak ez dira bate ohikoak, ez? Arnasketa luzeak egin behar dituzte, relajatu behar dura, lehenago sartu baino lehen. Beraz,
intensidade handiko lana izan zen. Eta zuek, nola ikusten zenuten grabatzen ari zen momentua, suposatzen dut ur kanpoan zeudetela, eta nola ikusten zenuten? Barku batean ginen, eta ez genuen ikusten. Ikusten genuen, gero, batzuetan bai, zesten ginen ureta, eta pixka bat begiratu, bera, eta zertxo bait ikusten genuen. Baina normalean ez. Eta toma horiek egin ondoren ikusten genituen eta ontzaten ban, eta normalean oso prestatuta eraman genuen, batez ere Ruben Crespo gure argazki zuzendariak oso argi zituen tomak, eta nik uste, arazori gabe juntzan, baina ikusi ezin genuen ikusi. Ez, gerora ikusten genuen. Gainera, guk ez genukan horrelako ekipo sofistikatu bat, ez? Eta horrelako gauzek, teknologia aldetik gauz asko daude, baina, baita ere oso garesti dira, eta gu produkzio txiki bat ginen. Orduan, moldatzen ginen beste modu batera. Rosak dion bezala, ikusi ez momentua, urrengo gunean bai, eta horren arabera erabaki, baina, horrek ere bazuen bere, ez dakit, lehia eta handikapa. Gero segurtasun neurri asko behar dira alako grabazio bat egiteko. Ez beti eramaten genuen seguridadeko kuzo bat, eta, claro, hori importantea da. Bazegon kamerariak bazeraman bombona, baina besteak ez, eta hori asko ondo kontrolatu behar da. Guk ere, egiten genuen uretara botatzen ginen, eta, hango urak hain gardenak izanik ikusten genuen, ez? Zer gertatzen ari izan hor behian, ez? Eta horrela moldatzen ginen baita ere, ez? Gu igerik eta egitea, eta hurbiltzea, eta, horrela, esate dizut oso, ekipo handi bat ez izateak horrelako gauzak egitera bultzatzen zaituela. Eta gero oso lagungarri izan zen hiru apneisten nortasuna, doktoretasuna eta hori guztia. Eta oso jarrera positiboa zuten, eta aurrera egin zuten oztopo guztiekin. Eta nondik dator horrelako dokumental bat egitearen ideia? Ez dakit, modu natural batean, igual gehiago esan behar dugu Rosa eta Biok aspaldiko lagunak era, elkar ezagutu genuen zinemako programa batean, da horrek eman zigun aukera batera eta bestera ibiltzeko elkarrizketak egitea zinemagilei, eta konturatzea zinemagile horiek beti zirela gizonezkoak garai batean. Eta orduan, genukan kezka hori, eta momentu batean zerbait elkarrekin egiteko grinaz, modu naturalean atera zen gai hau, ez? Azken finean, biak murgiltua egon ginelako urte askotan zinemaren mundua eta zinemaren protagonistekin lanean, ez? Eta pentsatzen genuen, zegoela horrelako utxune handi bat, hau da emakumezkoek egindako lanak eta pelikulak ez zirela ezagutzen, naiz eta beti egin izan duten zinea emakumezkoek, gutxiago, bazterketa egora batean bizi izan garelako, beste alorretan bezala, eta guk mai gaineratu nahi genuen lan horiek ikusteko, baloratzeko eta esateko, ze gauza interesgarriak galtzen ari garen, ez? Eta zenbat gauza egin diren, eta pentsatzen du jendeak emakumezkoak ez dituztela egin, ez? Hori zela eta aurrera egin genuen proiektu honekin. Eta nola izan da filmaren sormen prozesua? Zan nahi dut, ideiatik hasita, gero ja kaleratu zen arte? Egin genuen lehen gauza izan zen, pelikula pilo bat ikustea, sartu ginen Euskal Filmotekan, kanpoan ere plataforma batzuetan ere aurkitu genituen film batzuk, baina gehienetan Filmotekan eta ikusi. Eta handik atera genuen pixka bat gaien eskeletoa, ez? Gidoia osatuko zuten gaiak. Eta gero, pelikulak ere aukeratu genituen, baina gehienez gaiak. Eta gero pentsatu genuen zeinek hitz egin zezaken gai horri buruz, gai bakoitzari buruz, eta ze filmak ziren adierazgarriak kontatzen ari ginena irudikatzeko.
Orduan horrek eraman gintuen, pelikula bakoitza 3 aldiz gutxienez ikusi behar izan genituen, elkarrizketak errodatu aurretik, elkarrizketak errodatu ondoren, eta nik osatu genuen ja gidoia, eta filmaketa egin, laguntzak eskatu, diru laguntzak eskatu, noski, filmaketa egin, eta gero oso lan ekosoa, asko izan ziren, baina izan zen, bai, elkarrezketa zatiak aukeratzea, eta zer esanik ez, film zatiak aukeratzea eta kudeatzea, oda, eskubideak lortu behar genituen, eskubideak lortu, film zatiak, klipak ere aukeratu eta lortu, prozesu, bai, nekosoa izan zen, bai, baina polita. Eta zenbat denbora egon zineten hasi zinetenetik? Bueno, nik uste urte terdi izan dela, hasi ginetik hor, lehenengo ideietatik bukatu arte urte terdi, eta orain ari gera zabalketa lanetan, baina bai, urte terdi, oso denbora gutxi. Esango nuke atzean dagoen lanarengatik, ez? Nahiko espres, baina pentsatzen genuen hobezela lehenbailen egitea, orain zelako garaia, gure egoera personalak direla eta koinziditzen zuen horrela epe horretan hobeto egitea, bakizu, azkenean sartzen zara gauza batean da. Eta lortu genuen pixka bat gu jarritako epeak betetzea. Eta horri esker iritsi ginen Donostiko zinemaldira, aukeratuak izan ginen, eta hori izan zen oso hasiera ederra, pelikula bat martxan jartzeko, ez, Donostiko zinemaldian egotea. Gainera oso hasiera ikusgarria izan zen, oso une politan jarri gintuzten, eta baina bai, epeak bete behar ziren hortarako. Beraz, harrera ona izaten ari du dokumental honek, ez da? Bai, egia santa ez da guk esaten dugulako, baizik eta guri esaten digutela behin ikusten dutenean oso entretenigarria eta interesgarria iruditzen zaiela, beti pantaiari pegatuta gelditzen dela jendea jarraitzen duenean pelikula, atzo bertan izan ginen oihartzunen eta horrelako komentarioak egin zizkiguten behin pelikula bukatuta. Gero, bagoaz zenbait herritara eta zinemaldietara, egon gera Japonen eta harrera oso nahi izan zen, omen, ez baikinen gu egon, baina hala santze duten, eta Madrilen izan gera baita ere, badaukagu horrelako bidetxo bat egina eta oraindikan espero dugu handiagoa izatea, ez? Naiz eta egia esan, batzutan ikusten dana, alaiagoa da edo entretenigarriagoa da filme beraren deskripzioa baino, batzutan esatu duzu zertaz doa hau, eta esatu duzu Euskal Emakume zinegilei buruzko dokumental da, eta orduan batzak esaten du, ez dakit ez den oso, ez dakit trinkoa egia edo serio egia, ez? Eta azkenean gero jendeak ikusten denean esaten du, ze gauza polita, poetikoa eta benetan entretenigarria, ez? Otsailaren 7an ere Iruñera zatozte, ez da? Kondestable Jauregira, okerez banago? Bai, parte hartuko dugu ziklo batean, euskarazko zinearen zikloan. Bigarren aldia da Iruñara goazela, egon ginen Giza Eskubideen Festivalean, Golemen, eta, oso handiz gara, ni Nafarra naiz, Iruñekoa, gustora, eta bai, Kondestablean egongo gara, bai, 7an, bai, txaldeko 7:30, uste dut. Eta gero solosaldia ere ingo dugu. Beraz, bai, oso handiz. Zu, Naparra, eta ni erdi Naparra bidaso aldekoa naizela. Irungoa. Oso pozik beraz, Iruñera goaz berriz ere. Beti gustura goten gera Nafarrora. Oso ongi. Dokumentalarekin jarraitzeko, dokumental honetan emakume zinegileen bizipenaetan oinarritu zarete, ezta?
Baina nola egin duzue aukeraketa hori? Nola esaten zenuen benga, goazen emakume honekin kontaktatzera, ezakit, nola aurkitu dituzue baita ere? Bueno, ez da izan aukeraketa bat zerrenda baten baitan, baizik eta gidoia egiten genuen gaika eta egitura hori zen, orduan, gai bakoitzari zein zegokion edo ze emakumezko zegozkien jartzen genuen, ez? Eta hori izan da irizpidea. Eske, barkatu. Daukazu horrez? Barkat hemen txakurra derrepente atera da, ez dakit mundikan, eta ez naupakiak usten. Eske jarri dut gordeta, baina atera da. Orduan, hori izan da, ez? Gaiak eskatzen zigun filmeak, eta filme horien atzean zeuden zuzendariak horiekin kontatzea. Hori izan da. Guk ez dugu aukeraketa bat egin esanez hau hobeagoa da, bestea okerragoa den, ez? Inondik inora. Gu ez gera kalidade kontutan sartu. Baizik eta, gidoi batek guk erabakitako gidoi horretan behar ziren erantzunak gaiei horren baitan egin dugun bilaketa izan da. Eta gero oreka ere bilatu nahi izan dugu, oreka adinari dagokionez, lurraldei dagokionez, zinemo eta diferenteak ordezkatuak izatea, bai fikzioa, bai dokumentalak, bai animazioa, eta halako oreka bat ere bilatu nahi izan dugu. Ez da erresa izan aukeraketa zen beti batzuk kanpoan utzi behar dituzu, eta hori beharrezkoa zen, bidezko proiektua bidezkoa izateko aukeraketa egin behar zen, baina hala egin dugu. Eta nongo emakumeak dira? Igual estatu mailan edo Euskal Herrikoak? Euskal Herrikoak. Euskal Herrikoak. Bueno, baita ere igual hemen komenigarria esatea, guk bokazio unibertsala duen gaia batekin ari garela, ez? Hau da, guk bai pentsatzen genula gai hau unibertsala dela, bai pentsatzen dugu guk ateratako emaitzak edo ondorioak beste munduko toki batean berrintxoak izango zirela, baina ekonomia aldetik, aurrekontu aldetik, kokatu dugu Euskal Herrian. Naiz da, ez dakit Europako, zein Espainiako beste emakumezkoekin konta genezaken, baina esaten dizut, egingarria izan zitekelako egin dugu kokatu Euskal Herrian eta Euskal Herriko emakumezkoekin. Eta gero, bizipen horiek dokumentalean modu kronologikoan ateratzen dira, esan nahi adinen arabera edo ez duzue hori kontuan hartu? Ez, inolaz ere ez. Egitura gaika da. Badugu momentu bat edo atal bat, pixka bat aitzindariei eskainita. Hitz egiten dugu lehengo zinegilei buruz, baina beste guztiak nahastuta daude adinez eta gaika doa, ez dakit, adibidez, itxasoarekin hasten gara, hitz egiten dugu emakumeen unibertsoari buruz, hitz egiten dugu emakumeen aurkako indarkeriari buruz, gerra zibila edo euskal gatazka buruzko filmak, eta gero, nola baite zinemotak, ere bai, dokumentalak, eta zerbait, hortik doa asuntoa, eta lanan hasten da. Karrik hori atal txiki bat, tal bat eskaintzen diegu aitzindariei, baina beste guztiak nahastuta. Eta dokumental onerako kolaboraziorik egin duzue? Kolaborazioak egin ditugun? Bai. Nolako kolaborazioak esate duzu, musikarenak edo? Bai, edo, mota desberdinetakoak, igual emakumeen fundazio batekin edo ezakit informazioa lortzeko. Esate duzu, guk jo dugu, batez ere hemerotekara, Euskadiko filmotekara jo dugu, alde hortatik, hola informazio bila, eta gero, baita ere periodikutan, baina horrelako kolaborazioak nola baita esateko egonkorrak ez dira egon, espada filmotekarena. Gero, finantziazioa aipatzen baduzu, badauzkagu
diputazioak eta gobernua, bueno, eta hortaz gain fundazioaren bat hori bai, dirua pikin bat jarri duna, hortikan junda sontua. Hemen Euskal Zinemagileen elkartearekin noski harremana izan dugu hau egiteko, eta joan ginen beren ekitaldi batera grabatzera, eta holako gauzak bai, baina. Bai. Eta gero Deustuko Unibertsitatearen irakasle bat agertzen da pelikulan, eta nolabait beraren bitartez hitz egiten dugu, gure artean ez dauden aitzindariei buruz. Gure artean ez dauden, edo ja zinemaren munduan ez daude eta publikoan hitz egiten ez dutenak. Horako kolaborazioak, baina musikalak ere bai, baina... Eta ze bilakaera izan du emakumearen egoerak zineman urteetan zehar? Hombre, Sí. Ez, nik uste, oso murritza izatetik gaur egun asko indartsuago izatera. Naiz eta gaur egun ezagutzen ditugun datuak esaten digute berdintasuna inondik inora ez dagoela. Oraindikan urrun gaudela, naiz eta egoerak asko sonera egin duen, ez? Baina CIMA, Zinemagile Espainiarren elkarteak urtero egiten duen txosten batean, argi eta garbi izaten du, oraindikan distantzia hori handia dela, ez? Rosa lagunduko didazu, zein zan 40%ko aldea zegoela produkzio gizonezkoena bada edo emakumezkoena bada, horrelako gauza bat, ez? Bai, berrogeia. Eta gero oso importantea da ere aurrekontu eta aurrekontuen mailan. Alde handia dago gizonek lortzen dituzten aurrekontuak pelikula bat egiteko eta emakumeek lortzen duten aurrekontuen artean. Alde handia da, eta hori oso importantea da zineman. Zinema garestia da eta aurrekonturik ez badezu, beti jotzen duzu bigarren mailako produktuak egitera, ez? Eta, hori da pixka bat aldatzen ari dena. Aldaketa paraleloan doa gizartearen aldaketarekin, ez? Nolabait, emakumeak gero eta errestasun gehiago izaten ari da lanbide ezberdinetan parte hartzeko, konfidantza gehiago lortzen ari da bere buruarekin, baita kanpotik ere bai, zen hori izan da problema bat. Dirua dutenek eta zinea egiten dutenek ez dutela konfidantzarik emakumeengan, ez? Eta paraleloan doa gizartearekin. Egin den bidea, eta bidea egin da ere bai emakume zinegileen kemenagatik eta antolaketagatik. Zen, antolatu dira, sareak sortu dituzte, eta borrokatu dute diru laguntzak lortzeko, eta emaitza orain ikusten ari gara. Bai, nik igual gehituko nuke konfiantza hori dela eta nik uste oraindikan ez zaiola konfiantzarik ematen, emakumezkoei ez zaigu ematen, pentsatuz aurrekontu bat, haundi bat kudeatzeko gai garenik edo baitare liderargoan, ez? Hau da, ekipo haundi bat, gizonezkoak eta emakumezkoak osatukunik ekipo bat gu zuzentzeko eta gidatzeko gai garenik, ez? Badago oraindikan deskonfiantza hori, ez? Eta beharrezkoa den aldaketa honek, zer suposatuko du zinemaren munduan? Esan nahi dut, edukiaren aldetik, ulertzen dut emakumeak munduaren beste ikuspegi bat izango dutela, orduan edukiaren inguruan, zer uste duzue aldatuko zela? Aldatzen ari dela, nik uste ikuspuntua da gehien importantzia gehien daukana, ez? Emakumezkoen parte hartzearekin, mahai gainean jartzen dute, bizitza begiratzeko beste ikuspuntu bat, ez? Askotan emakumeak azalaratzen dutena, ez da gizonezkoak azalaratzen dutena. Adibidez, personaiak beste modu batean eraikita daude. Emakumezkoen personaiak asko indartsuagoak izango dira, edo izango dira enpoderatuak, nolabait ere, biziaz eta munduaz posizio garri bat daukaten emakumeak azalduko dira, edo aurkeztuko dira, eta ez beti bigarren mailan
dauden eta gizonpean dauden pertsonaiak izan, ez? Hor aldaketa badago. Bestetikan lantzen diren gaiak askotan izan daitezke gure eguneroko bizitzarekin lotura handiago dutenak, ez? Edo emakumezkoei jotzen dizkibuten gaiak bete-betean, sexu harremanak direla, edo indarkeria matxista dela, eta ez? Gai horiek zinean daude emakumezkoei esker, ez? Gero, esan beharra dago, bakoitza dela mundu bat, ezin dugula horrelako generalizazio bat egin, eta emakumezkoak zine egiten dutenean horrela eta horrela egiten dute zinea, ez? Hori ez da egila. Hori izango da egile bakoitzaren baitan, ez? Bakoitzak dauka unibertso bat, propioa, eta hori izango da isladatuko duna. Baina, dudai gabe, guk aurkitu duguna da ikuspuntu bat, mahaigaineratzen dena, orain arte, kanpoan zegoena, ez? Eta ikuspuntu hori da, emakumezkoen unibertsoa, nolabait ere, zinean sartzen dela, eta hori oso importantea da. Eta ze mezu uste duzue jasoko duela publikoak dokumentala ikusi ondoren? Edo zein da zuei haiek edo zer nahiko zenukete haiek jasotzea? Bai, gure mezua da, oztopoak oztopo, emakumeek beti egin dutela zinema, zinema egiten ari dira orain eta zinema egingo dutela. Eta zinema on gainera. Hori da gure mezua, eta nahiko genuke jendeak ateratzea zinematik, zinearetoetatik, euskal zinegileen pelikula gehiago ikusteko gogoz. Hori litzateke gure helburua. Eta zuei pertsonalki ze suposatu dizue dokumental hau zuzentzeak eta honen gidoia egitea pertsonalki eta gero profesionalki ere? Bueno, nik uste pertsonalki oso emankorra izan dela, ikasi egin dugula, ikusi ditugula hainbat filme ikusiak ez genitula, konturatu gera aurretikan pentsatzen genuna, emakumezkoen ekarpena zinemari oso importantea izango zala, eta oso serioa eta anitza. Orduan, zentzu hortan, eta ez dakit oso emankorra izan da. Baita ere izan da nekagarria, lan asko egin behar izan dugu, dokumental komplikatua delako, baina nik uste merez izan dula. Noski baietz. Eta, etorkizunari begira, beste lanen bat duzue buruan, eta gero elkarrekin berriro elkarlanean arituko zarete, edo bakoitzak bere bidetik? Bakoitzak bere bidetik bizti gara, lan egiten dugu, normalean, hau da, ekstra bat, ez? Baina, oraingoz lan handia dugu, pelikula hau edatzeko, halako pelikulekin, herriz-herri joan behar da, eta herriz-herri ari gara presentatzen, gu joten gara, eta aurkezpenak egiten ditugu, solasaldiak ere batzuetan, datozen hilabetetan festival batzuetara ere joango gara, martxoan goaz Nantesera, eta beste batzuk sukaldatzen ari dira, eta esan ere oraindik lan handia dugu honekin. Ez dugu ezer gehiagotaz pentsatu, ez, Berta? Ez, momentuz daude, hori, gaurko egunak diren bezala presentean. Erabat murgilduta presentean, eta gerokoak. Bukatzeko, ez dakit zerbait utzi dugun, edo zerbait gehiago komentatu nahi duzuen? Nik komentatu baino gehiago animatu jendeari, nik uste pena mereziko diela ikustea pelikula hau, batez ere aurkituko ditulako oso filma interesgarriak eta baita ere oso eritzi interesgarriak eta baita ere irudi oso erakargarriak, oso impresionanteak dira itxaspeko irudiak, eta nik uste alde horretatik oso tarte ona pasako dutela, eta nematuko nuke jendea hurbiltzera.
Bai, egia esan jendea oso emozionatuta ateratzen da, pelikulatik. Ezki dago guk esatea, baina hala da. Bai, agian espero dute zerbait astunagoa, lehen bertak esan duen bezala. Baina, bai, eramaten zaitu pixka bat pelikulak eta irudiek, itsasko irudiek eta zinemagile hauen pelikulek eta nik uste esperientzi polita dela. Bueno, neskak, mila esker gurekin hitz egitera etortzeagatik. Eta, hemendik deialdia egiten dugu, bereziki, hilaren 7an, Kondestable Jauregira jendeak joatea eta dokumentala ikusteko aukera izatea. Eskerrik asko zuei. Mila esker. Ondo izan, bikote, agur. Izan, eska, agur. Emakumeak humanitatearen erdia dira, kezkak eta hausnarketak eta desioak islatzeko mundu erdiaren errelatoa faltan zegoen. Eskertu beharreko lehenengo gauza izango litzakeela egitearen ausardia. Hablas con tu perspectiva, entonces si la voz es tuya, es más posible que la realidad de los personajes que retratas sean mucho más cercanos a una realidad realmente femenina. Feminismoak niretzako daukan gauza eder bat, dena jartzen duela zalantzan, ez? Cuando las directoras éramos mujeres, lo primero, había un cuestionamiento de la calidad mucho más claro que el de nuestros compañeros cineastas, ¿no? Y luego unas dificultades obvias de financiar. O sea, llevamos como muchísimos grandes premios de mujeres. Y no es porque estemos de moda, es que por fin hablamos. Por fin nos escucha alguien. ¿Qué pasa contigo, chico? ¿Qué es? Como creadoras somos diversas, ¿no? Y hacemos cosas distintas. Zinema realista egin nahi duenak egin dezala, ez? Fikzioa egin nahi duenak ez dezala dokumentala egin. El viaje de la búsqueda de un sueño es como que todo se entremezcla y todo teje la película final. Bueno, gaurkoz hau izan da dena, hurrengo astelenean itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Asteburu oso ona pasa. Ondo izan, agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Ea nahi dudan, jakina. Eta argiaren fakturan aurreztea. Eta gasarenean. Ona da planetarentzat. Eta orain diru laguntzak dituzte. Inbertitu efizientzian. Egin zure etxe bizitza efizienteagoa eta jasangarriagoa. Eta aurrezten lagun diezazula. Birgaitze eraginkorra.laboralkutxa.eus.